Lagunok, zangoitxo, bizkotxo egin behar dut. Tanto se regale, ¿eh? Hartu fuerte. Guau. Hau nor da? Zangotxok 15 puntu ditu. Baztango 15 herrietakoak eta Nafarroako 15 ikastoletakoak. Amaiur. Arisk. Erratzu. Ui. Tazpilkueta. Hori da Baztangoiza. Elbete. Elizondo. Lekaros. Hiru herri horiek Elizondo kuartela osatzen dute. Artzain. Firurita. Arraioz. Taronoz. Horiek Herberea. Ziga. Ariz. Nizein? Berueta. Zapatu bat dut hemen. Eta Almandoz. Horiek dira Basaburua kuarteleko herriak. Hau da gure Zangotxo bizkotxo. Anima izaitez eta egin zuen etxeetan. Iritsi da momentua! Juhu! Hurra Iñaki! Zago osoa! Moixo atraz zaizuen? Bai bien! Osea, on egin eta oroitu 15, 11.